Esan dugun bezalaxe, Broken Brothers Brass Band taldeak laugarren diskoa kalean, eta hementxe oso eroso gaude, Jon Celestino, eserita gaude, tente gaude, batek daki irratia magia da. Zer entzutera goaz, zuzenean? Entzungo dugu guretan Lizarragak idatzi zuen kantu bat diskonetarako, Monstruito Espezial. Ni desagertuko naiz eta zu txoko horretara joanen zara. Beraz, aurrera nahi duzuenean.
gara bagatoz, gu gara bagatoz, gu gara bagatoz. Gu gara bagatoz eta bagatoz Euskal Herria irratira Broken Brothers taldeko kideak. Oraintxe bertan entzun dugun kantua Monstruito Especial. Segidan zer entzunen dugu, Jon Celestino? Emango dugu aurreko diskoko kantu bat, hain zuzen ere Gambo ibai ertzean. Mila esker eta nahi duzuenean aurrera. Solo hanik egin dut, bai. Entzun Euskal Herria irratia, 80 hemen.